Eta bide batez, errudunaren arra dauka. Azken finean, behar ez duen diru baten galtzeak hainbeste min ematen diolako. Ziur baita gokepak berak elukeela dudarik izango, behar izan ez gero daukan guztia berari ematen. Ez dauka ezen ordea. Funtzean, haserre eta kontzientzia txar sentimendu kontrakarrekoan nahastea da, kepak eta haren negozioak eragiten diotena. Orain, medikuen ustelkeriari buruzko betilako berbajarioaren helburua diru eskaeraren momentua geroratzea izango delakoan, tabernara iritzi arte itxoitea erabaki du zertaz hitz egin nahi dion galdetzeko. Taru geho, hiztegietan ez datorren hitza. Medikurik ondratuenari ere zaila zaio farmazeutikoetatik 100% libre izatea, dena finantzatzen dutelako. Ados egon arren, eta naiz abaituak badakien, praktikan azkagarri horietaz mintzo baldin bazaio, konplizitatez dela bera salbuespenetan daukanez, mindu egiten du maila batetik goiti. Irudi bailuke, zerbait egitea legokiokeela, eta ezintasun handia sumatzen du. Azkenerako, profesioaren defentsa egiten bukatu du ezinbestean. Eroskeria ez dute mediko guztiek onartzen, eta okerrenean, askok generikoak errezetatzeko zailtasunak edukiagatik demagun. Amoxicillinaren ordez, klamoxil agintzeko gasolina txekeak jasotzen dituzelako, ez du uste ugariak izango direnik pazientearen osasunaren kontra errezetatzeetainoko salduak. Saloa omen da, hatzarekin seinalatuz, tabernan daude jadanik. Zurezko mai bernizatuak hartuak edo bazkariak zerbitzatzeko prestatuak dagoeneko. Barraren kale alderako erretxean kokatu dira, aulki altu banatan.